Ongi etorriak izan zaitezte udaletxera, nola ez? Beti plazerra da benetan zue guztiok hemen ikustea urtero. Badaramatzagu urte asko harrera xume eta palau egiten, baina ez gara inoiz nekatuko. Nola nekatuko gara ikusita ume guztien aurpegi hauek, alaitasun aurpegi hauek. Ikusita urtez zelako eragin ona daukan bultzatzen ezaten ekimen hauek umeengan. Ikusita zelako alegin egiten dozuen gurasoak eta elkarteak azken batean umeak hemen egoteko beste uda batean. Eta jakin badakit zelako alegin ekonomikoa, alegin pertsonala, hainbat alegin daude hor, eta alegin horiek baloratu egin behar dira eta eskertu behar da. Eta alde horretatik, korporazio guztiaren aldetik, benetan eskerrik asko zuen elkartasuna gaitik, zuen elkartasunaren aldeko mezua gaitik. Beti esaten dut gauza bera, uda guztian, ume hauek ikusten ditugunean piztinetan, ikusten ditugunean parkeetan edo hondartzetan, ume bakoitzak da elkartasun mezu bat. Herriari bideratzen diozuen elkartasun mezu bat. Eta hori ez dauka preziorik. Eta hori eskertu egin behar da, baloratu egin behar da, eta jakinarazi, ezagutarazi egin behar da herrian. Beste familia batzuk ere batzeko edo behintzat jakin dezaten zer egiten dozuen. Beraz, benetan bihotzetik eskerrik asko, benetan, elkartei eta gurasoei.